Mendi Esteban, Euskoko laguntzailea zira. Gaur jarri da zirkulazioan Eusko? Bai, jarri da orduan iparralde guzian. 180 enpresa eta elkarte kide dira. Orduan 180 horietan baliatzen ahalko ditugu Euskoak. Jende haunitz ibili da goizuntan? Bai, nahikoa, bederen hor Baionako aldaguneen itzulia egin dut eta iduriz diadanik orduan bederatziak aintzin ibili da jendea bai. Zenbat jendek bat egin du proiektuarekin? Gaur egun orduan erabiltzaile bezala 700 bat jende kidetu dira orduan abiatzea aintzin. Eta gaur espero duzu jende gehiago kidetzea? Bai, zenta hori da legalki orduan denak kide izan behar gira, Euskal Monetaren kideak. Orduan gaur jendeak nahi badute Euskoak aldatu beharko dira kidetu ere orduan jende gehiago izanen da. Aldaguneak Ipar Euskal Herri guzian badira, ez? Bai. Zenbat dira? 13 eurotarat eta ahal bezain eremu zabaletan Hendaiatik Mauleraino. Aldagunera joan behar da orduan Euskoen hartzeko, lehenik kidetza hartu eta ondotik orduan euroak Euskotan aldatzen ahalko duzue 13 gune horietan eta aurkituko duzue zerrenda gure webgunean euskalmoneta.org-en. Sinpleago da aldaguneetan bazkidetzea ez eta interneten? Bai, sinpleago da, zenta guk gero interneten bidez egiten balin baduzue, guk dugu bidali behar karta eta horrek denbora pixka bat emaiten aldu, aldagunean bertan eginez segidan baduzue karta.